Aitor saxofoi irakaslea da. Hitz elkarketa. Ongi etorri lagunok. Gaur azalpen sinpleak eskatu eta emango dituzu. Ni hasiko naiz azalpenak ematen. Ni irakaslea naiz eta euskara irakasten dut. Beraz, euskara irakaslea naiz. Zuek euskara ikasten duzue, beraz, euskara ikasleak zarete. Bideo honetan, Lidek ere azalpenak emango ditu. Aitor bere saxofoi irakaslea dela azalduko dio aitari. Aitor, nor da Aitor? Saxofoi irakaslea, aita. Aitor, ez da Asier? Beti berdin, Aitor da, ez Asier, Aitor. Ados, ikasi dut. Batzuetan, izen batek beste bat zehazten du. Adibidez, irakasle batek saxofoia irakasten badu, saxofoi irakaslea dela esango dugu. Euskaraz, bi izen elkartzen ditugunean, izena eta izena hitz elkarketa sortzen da. Eta askotan, marratxo bidez adierazten da. Adibidez, musika irakaslea da, musika irakasten duena. Aitor, saxofoi irakaslea da. Saxofoia irakasten du. Lehen esan bezala, ni euskara irakaslea naiz. Eta zuek, euskara ikasleak zarete. Batzuetan, marratxoa beti jartzen da. Adibidez, familiartekoak izendatzeko. Kontuan izan euskaraz, bi generoak aipatzen direla. Kasu hauetan ere, bi izen elkartzen dira, marratxoarekin, eta bigarrenak hartzen du pluralaren marka. Adibidez, aitona amonak etxera etorri dira gaur. Anai arrebak edo neba arrebak haserretu egin dira. Gure seme-alabak mendira joan dira. Lagundu esaldiak osatzen. Ni irakaslea naiz. Euskara irakasten dut. Ni euskara irakaslea naiz. Zuek ikasleak zarete. Zuek euskara ikasten duzue. Zuek euskara ikasleak zarete. Aitona amona gaur etorri dira etxera. Seme-alaba mendira joan dira. Aitorrek saxofoia irakasten du. Aitor saxofoi irakaslea da. Euskaraz, bi izen elkartzen ditugunean, hitz elkarketa sortzen da. Bi izen horien artean marratxoa jartzen da askotan, lotuta daudela adierazteko. Familiartekoak izendatzeko, hitz elkarketetan, marratxoa beti jarri behar da. Kasu hauetan ere, bi izen elkartzen dira, eta bigarren izenak hartzen du pluralaren marka. Segi ikasten eta laster arte.